Jaunaren bake eta poza zurekin senide. Pasko 5. igande honetan, jaunaren hitzak bere lana egiten jarraitzen du. Jerusalemgo lehen kristau elkarte hark bizi izan zuen antzera, gure komunitateek ere Jesusen hitzak berriztatzen ditugu. Eta bere Pasko afarian esandakoak sakontzen saiatuko gara. Izan ere, kristau fedea piztueraren ondorio zuzena dugu. Eta bizitza betera itzulia dugun jaunak bere egoera berri hori partekatu nahi du gurekin. Ez gera mundutar soilak, zeruko hazia ere indu jainkoak gure baitan. Eta zentzu horretan, Jesusek guri betirako uzten digu bere salbamenaren fruitu eta eragina. Horrela evangelioan erabateko berritasun bat agintzen digu. Gizonaren seme bezala aurkezten da Jesus Israelen aurrean. 2000 urteren ondoren, azkenean salbatzaileak herriari azaltzen dio bere asmoa. Luzaroan itxaron izan du herri aukeratuak jaunaren hitz horren kunplitzea. Eta orain, Elizaren aro berrian eskaintzen zaigu neurrigabeko jaunaren oparia. Eta erlijioa ez denez magikoa, mirari bat baizik, jaunaren oparia ez da modu pasiboan jasotzen den zerbait. Ez, jainkoak ez gaitu morroitzat hartzen, adiskidetzat baizik. Jainkoak ez du gure atxikimendu soila bilatzen, bere historia sar gaitezen baizik. Hargatik bere agintzaria edo promesa eskaintza bat da bai, baina eraberean enkargua bada ere guretzat. Jesusek agindu berria, lege berria eskaintzen digu San Juanen evangelioan. Bere ikaslei azken afarian giro intimo, gozo eta larrian esandakoa gaur gertaberritzen da gu denontzako. Agindu berria ematen dizuet, elkar maita dezazuela. Nik maitatu zaituztedan bezala, maitatu zuek ere elkar. Senideok, fede kristaua ez da inola ere zerbait itxia, mugatua, egina. Alderantziz, fedearen dinamika irekia da, egiteko dago beti. Evangelioek ez dute amaierarik, liburu biziak dira. Orain bertan espirituak bizitzaren liburua idazten ari du. Mateoren evangelioan Jesusen azken hitzak irekitasun hori garbi uzten dute. Ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkenera arte. Edo Markosena, jauna bera ari zen haiekin egiten zituzten mirarien bedeiz, mezua baietsiz. Jesusen agindu berriak mundu zahartu hau eraldatzen du. Edo zehatzago esan da, gure fededunon maitasunaren bidez, jainkoak berritzen du dena. Jesusen gorputza den Elizak, Jesusen bihotzaren eragina eta presentzia eskaintzen dio gizadiari, mundu osoari. Eta heriotzako dinamika bertan behera uzten du. Satanasen gorrotoa, iruzur eta gezurra gainditzen ditu. Eta ez dago jada salaketarik gure aurka. Maitasunak ezabatzen ditu guzti horiek. Nik bezala zuek ere elkar maitatu. Hau da jainkoaren desioa, ametsa, nahia. Guk maita dezagula jainkoa, lagunurkoa eta geure burua. Beste gainerako dena zimeldu egiten da, zapuztu, lehortu. Maitasuna da bizigarri bakarra. Besteak zaharkitu egiten diren moduan, maitasunak dena ernetzeko gai da. Eta horixe da gaur Jesusek eskaintzen eta eskatzen digun agindua. Elkar maitatzea.
besterik ez. Gainerako dena berez dator, behartu gabe, ez usteko opari bezala. Agindu berria, Jerusalem berria dugulako, hiriburutzat kristauok. Zerua daukagu gurea berria kantatzen dugu maiz ziletetan. Eta kantu hori bizitzako kantu behar luke izan, gure jarduera inspiratzeko gai. Jendeak gazte iraun nahi izaten du. Gaztetasunak zahartzaroak baino arrakasta gehiago du gure kulturan. Eta hori guztiz normala da. Baina kristau ikuspegian maitasuna da berritzaile, suspertzaile bakarra. Betireko denez, denbora gainditzeko gaitasuna badu. Heriotzak bere eztena galdu du. Elizan etorkizuna jaunaren itzulera dugu. Eta zentzu horretan helburutzat jotzen dugu gure jomuga hori, zerua. Eta hori hola bada, oraina, gure presentea ordea medio bide bezala ikusten dugu. Bide bat gure helmugara iristeko. Eta hori horrela izanik, ez da erabat horrela. Etorkizuna ere bide bat da, motivazio bat da guk oraingo bizitzan nolabait mundu hau aberri bezala jotzeko. Orain maitasunean bizitzeak eguna argitu dela adierazten du. Gaua jada iragana dela. Egun argiz bizi gara fededunok. Zerua nolabait hasi da, baldin eta guk maitatzen badugu. Senide, nahi alduzu zeruan bezala bizi, txotxoak bezala pozik jardun, bideko ostatua den mundua etxe bilakatu, ba maita ezazu, Jesusen maitasun beraz, senidea, gizon emakume oro. Maita ezazu bioz bihotzez, Jesusen maitasunarekin, dena berrituko da, zeu eta bestea, zeu eta mundua. Bazko aste on-ona izan dezazula.